Hauna erruki zakizkigu, hauna erruki zakizkigu. Kristo erruki zakizkigu, Kristo erruki zakizkigu. Hauna erruki zakizkigu, hauna erruki zakizkigu. Está bien. Hauna
eta betiko bizia izan dezagun, zure sena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure ginen Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta Jesu bat, konfesionari bat, Jakintuzia libururik. Zein gizakik ezagutu dezake jainkoaren asmoa? Zein ulertu jaunak nahi duena? Gizaki hilkorron gogoetak kaskarrak dira eta ideiak ziurtasun gabeak. Gure gorputz galkorra harimarentzat zama da, eta lurrezko etxola honek berez pentsakor den espiritua nekarazten du. Nekez igartzen diegu lurreko gauzei, eta kostata aurkitzen irizpidean duguna ere. Nor harakatuko ditu beraz zerukoak? Nor ezagutuko zukeen zuen asmoa? Zuek emanez bazen dio jakinduria eta zerutik bidali zure Espiritu Santua. Horrek bakarrik izan zen zuzena lurtarren jokabidea. Horrela ikasi zuten gizakie zer dugun atxekin eta salbatu ziren jakinduriaren bidez. Jaunak esanak? Ezkerrak zure jauna. Dagoeneko zahartua eta orain gainera, Kristo Jesusengatik kartzelan nagoen honek, mesede bat eskatu nahi dizut. Kartzelan sortu dudan neure seme Onesimorentzat. Berriro bidaltzen dizut bera, ene bihotzeko dudana. Nirekin eduki nahi nuen, zure orde zerbitzari izan ezan. Berri honagatik kartzelan nagoelari. Hala ere, ez dut zure baimenik gabe ezer egin nahi izan. Mesede honi gogoz egin dezazun, eta ez behartuta. Behar bada, horretarako alde egin zizun apur batez, gero betiko hartzen ezan. Eta ez esklabo bezala. Esklabo baino gehiago zerbait gehiago bezala bezik. Anaie maitea bezala. Maitea da niretzat. Eta zenbatez maiteago ez otera izango zuretzat. Bai gizon den aldetik eta bai kristau den aldetik. Beraz, fedean adiskide banauzu. Hartzazu Onesimo nera balitz bezala. Jaunak esanak. Ezkerrak zure jauna.
Norbaitek nirekin etorri nahi badu, eta bere aita amak eta emaztea, seme alabak eta anaia arrebak, eta bere burua bera baino maiteak ezpanau, ez daiteke izan nire ikasle. Bere buruz hartu eta nire ondoren ez datorrena, ez daiteke izan nire ikasle. Izan ere, zuetako nork dorrea egin nahi badu, eseri eta ez ditu aurretik gastuen kontuak ateratzen, bukatzeko nahi baote duen ikusteko. Bestela zimenduak hartu ondoren, ez dit bukatuko balu, hori ikustean barre egingo liokete denek esanez, honako hau erekitzen hasi duen eta ez din izanik bukatu. Edota zein erregek beste baten kontra gerrara joan nahi badu, eseri eta ez du batez aurretik begiratzen, ea 10.000 gizon hasi dituen 20.000-ekin kontra datorkionari aurre egiteko. Eta ezetz ikusten badu, artean beste aurte dela mandatariak bihariko dizkio bakea eskatuz. Era berean, zuetako inor ez daiteke nire ikasle izan, dituen guztiei uko egiten ez badie. Jaunak esan. Gaurkoan, burutzen eguna, eta gauza pozgarria da, alde guztietatik berriz ere bere ekartzea. Bi urtez, begirik egoera, pandemiaren egoera zera eta azpa ere ezin elkartuz, eta hemen egoteak esan dugu egoera hobea dela, eta itxaropena goza berriz ere elkartzea, eta gure parrokitako buruzkeak hemen egotea ere gauza edarra da. Gainera, guretzako hainen esankuratxua den toki honetan. Gure zonalde guztian, San Migelen itzala sumatzen dugu. San Migelen gartutasuna, San Migelen presentzia, bere bitartekaritza oso maitea da, ainekoak gure herri guztietan. Eta honea, etortzeak guretzako ere badu halako esanai berezia. Gainera, gaurko evangelioetan Jesusek esan digu, gurutze hartu eta bere atzetik segitzeko, bere jarraitzaile izateko modua hoxe gomendatu digu Jesusek. Norberak bere gurutzea bizkar gainean hartuz eta bere atzetik segituz. Jakina, Jesusek gurutzea modu ezberdinetan aipatzen digu eta kasu honetan batez ere esan digu bakoitzak dituen zailtasun gauza komplikatu guztiak bizkar gainean hartuta berari jarraitu behar diola. Gaurko evangelio batez ere hortaz baitikoa. Jesusen jarraitzaile izatea nola izan behar den, edo bere jarraitzaile, edo bere atzetik jarraitzeko zer egin behar dugu. Eta Jesusek esaten digu, gauza guztien gainetik jatorikoa baitatu behar dugula. Eta bakarren batek, bere ikamak, seme alabak, semideak edo gehiago maite baditu. Jesus, jatorikoa baino, orduan ez daitekela izan bere ikasle. Jakina, evangelioko edozein pasante entzuten degularik modu zuzenean interpretatua izateko ulertu behar dugu gaineko guztiarekin modu koherentean. Hau da, bakarren bateka ulertuko balu, bere gurasoak edo senideak edo lagunak edo ingurukoak maitatu behar ez baditu bezala edo haiekin hotz jokatuz edo gogorkeniz jokatu behar duela eluke entendituko modu zuzenean. Jesusek erakutsi behar ekar maitatu behar dugula denok eta bere hitzez eta bere egitez hoxe demostratu dugu ezin besteko bat dela, harekin dago gure erlijioaren muina dela hori elkar maitatzea eta gainera hori beste ere sentiaraztea. Horregatik ezin bestekoa dugu ongi entenditzeko hau bere modu egokian ulertzea. Jesusek gogorazten dugu lehenengo agindua jainkoa gauza guztiak baino maiteago izan behar dugula bere jarraitzaile izateko. Baino jangoikoa gauza guztiak baino maiteago izateak eramaten gaitu ere gure ingurukoak modu zuzenagoan, sakonagoan, egiazkoagoan maitatzea. Hori da gauz bat, Jesusek
carne en este Evangelio Jesús nos llama a seguirle. Y Jesús, cuando nos llama a seguirle, no lo hace como muchas veces se hace con una mentalidad humana, cuando un grupo, un movimiento quiere acaparar seguidores, muchas veces hacen promesas y al vivir todo, o seréis poderosos, o seréis ricos. No es el estilo de Jesús. Jesús, cuando llama y con esa exigencia del Evangelio. Y a veces habla de que va a haber persecuciones. Cuando le preguntan, maestro, ¿dónde vives? La respuesta de Jesús no es: vivo en un palacio muy cómodo, venir a vivir conmigo. No, el Hijo del Hombre no tiene dónde reclinar la cabeza. Hoy hemos escuchado: el que quiere a su padre, su madre, sus hermanos, o más que a mí, no puede ser mi seguidor. El que quiera seguirme tiene que tomar la cruz encima y seguirme. Jesús nos habla desde una forma muy auténtica, porque quiere que el seguimiento a Él sea sincero, sea verdadero, no por otro tipo de intereses. Además, no nos quiere ocultar que en la realidad puede haber dificultades. En la vida cristiana puede haber momentos difíciles y Jesús quiere que lo entendamos. Él va a estar siempre para ayudarnos. Horregatik, ulertu behar dugu, baita ere, Jesusek eskatzen digunean gure burutzea norberak hartzeko eta bizkar gainean daukagula berari segitzeko. Jesusek ere esan digu bere uztarria leuna dela, bere zama harina dela. Eta horrekin ulertzen nahi dugu berak lagunduko digula gure burutze hori eramaten. Akaso guretzako oso zama handikoa bilakatu daiteke, baina konfiantza handia dira dugu. Jesusek maite gaituela, Jesus gurekin dagoela, Jesus garbi dagoela, eta Jesusek beti bere indarra emango digula burutze hori eraman izateko eta bere jarraitzaile izan gaitezen. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jaiokoetan guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Aragiaren piztuera eta betiko bizia. Eta orain beti eskaritan aurreneko gauza urtero hausatu izan dugu, burutzen egun ospatzen dugu guztietan, urtero kontutan edukitzen dugu intentzio konkretu bat, diru laguntza hortara bideratzeko. Aurtengoan, esatu ginen, Ukrainiako egoera ez dela eta hainbeste etxe, eseginean, hainbeste famili, bere dira oso egoera txaldean, eta hortara bideratzea pentsatu ginen. Askidea, telebizioak eta radio eta piztutzea eta erabat alde guztitatik ikusi dezakegu nolakoa den hango egoera zaila, batez ere hainbeste txikiztio eta hainbeste hildako eta zauritu eta gertatu biderako horregatik nola baitere area bideratzea pentsatu dugu aurtengo eskean. Eta gero, gaurko egunotan,
gure eskakiak ere egingo ditugu. Eskatuko ditugu, Jaungoikoari bereziki, gure parroki guztien alde hemen ditugu gurutzeak, eta horiek gogorazten digute gure fedearen sustraiak sakonak direla. Batzuk oso aspaldikoak ditugu, balio handikoak, bihotzetik gure aurrekoek egin izan dituztenak. Eskatzen dugu Jaungoikoari, fede hori gure artean mantendu dadila, Jesusen jarraitzaile izateko gogo bizi bat eduki dezakegu dadila. Eska dezaiogun jaunari, kontutan izango ditugu bereziki, Jose Mari Tolosa, Apaiza, Jose Antonio Lasa, Pedro Angel Lubiro, Immaculada Laguna, Jose Francisco Zapiain, Matute Legarra familiko indagoak, Juan Beutza, Lucia Munarriz, Manoli Zapiain, Iñaki Mariezkurrena, Luis Mariezkurrena, Juan eta Dominika, Maritxu Sukuntza, Lourdes Arkuen, Miguel Murua, Mikaela Balerri, Maria Zentenera, Lujambio Etxegilean familiko indagoak, Manuel Marinerarena, Garrata Sarasate familiko indagoak, López Garro familiko indagoak, Osina Casala familikoak, Martin Azpiroz, Arregi Begiristain familiko indagoak, Zia familikoak, Arangoa familikoak, Maria Dolores Balda, Osinaga Munarrez familikoak, Fermin eta Jesus Zia, Antonio Boni, Hernando Lena Aguirre familiko indagoak, Arrozaneko familiko difuntuak, Garaikoako difuntuak, Fernando Ansolena Sala familiko difuntuak, Legarra Astiz familikoak, Periko Gastesi, Zubizarreta Etxane familiko indagoak, Ezkerran Bordako indagoak, Gorriti Zubieta familiko indagoak, Iturralde familikoak. Haienak Jaungoikoaren eskuetan utziko ditugu, han atxeden izan dezaten eta handik gure aldean egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari, eta beste intentzio partikular batzuk, haien alde ere eskatzen dugu. Eska dezaiogun jaunari, entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
zen sendabidea. Horrela, gizon baten bidez galduak zirenak, beste gizon baten bidez izan ziren salbatuak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, zure handitasuna aitortzen du aingeruen taldeak, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onak ezazu jauna, haien gorespenekin bat egin dizagula guk ere gure kantibusak. Hartza zuen eta jan guztiok gutatik, hau nire gorputza eta zuentzat emako dena. Era berean afaldo doan karizaturik, berez eskerrak emanez bere ikasleei eman ziren esanez, hartza zuen eta edan guztiok gutatik, hau nire odolari karizatatan, itun berri eta betiko beren gola, zuentzat eta askorentzat ekatuak barkatzeko isuriko denak. Egizu behar nire hori. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldu dagoen zeure izan. Gaur, Kristo heriotza garaitu, eta bere bizi bizkorrean parte izatea eman dituguna, igandea, ospatzera enbidua. Erantzut gaitasun osoa Francisco gure ikasakoarekin, Francisco gure gozearekin, eta izitzon guztiekin batean. Gogoan izan, jauna, izteko itxaropenean bankan gure sendiak. Bereziki, Jose Mari Jauregi, bateza, Jose Antonio Lasa, Pedro Ángel Miro, Inmaculada Laguna, Jose Francisco Zapier, Matute Legarra familiakoak, Juan Beruntza, Luis Munarriz, Manoli Zapier, Lucia Munarriz, Manoli Zapier, Iñaki Mariz Correna, Luis Mariz Correna, Juan eta Dominika Maritxo Zuruntza, Lourdes, Artue, Miguel Burua, Mikaela Balerdi, Maria Zentelera, Lujambio Etxegia, familiakoak, Manuel Marina
Astiz familikoak, Eriko Gaztesi, Zubizar eta Etxaniz familikoak, Ezkerran Bordako familikoak, Gorrik Zubi eta familikoak, Iturralde familikoak, eta gure ikako guztiak, aritzazu zure aurpegiaren argitan. Betiko San Miguelekin eta gizartuzi eta hartzule abizene izan diren santuekin, haiekin batean horretzen itzagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri gaita, familikoak guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean. Eta haintza guztia, izan eta guztieta. Salbatzaileak agindu eta irakutsiari jarraituz, beldur gabe esan gure helburuetan, zure errukiari eskatukatik garbi bizi daitezen eta eskualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esnada apostolurei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sigismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoak bezala, eman duzu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea, beti zuekin, eta zuekin, eman duzue pakea. Gracias.
Ginaren jaio, gure sinismena bizirik da. Izan beti tronutzat. Ara, epa, ze moduz, osongi, jainkoari eskerrak, bai, eharki. Bai, bai, gustora. Hasiera emateu. Hola, hori da. Eku gure jangoikoa, fede bat bataio bat, bihotz bat osoa. Agur laingeru, agintaria undia, izan beti tronutzat, haralar mendia. Emaiguzu eskua, agur Mikel aingeru, agintaria undia, izan beti tronutzat, haralar mendia. Eru agintaria undia, izan beti tronutzat, haralar mendia. Azaralartik aingero santua, zerua iristeko emaiguzu eskua. Agur Miguel aingeru, agintaria undia, izan beti tronutzat, haralar mendia.